eta aurkeztuko ditu lau abesti. Jeiki Patxi Orozena, bigarren Kanon Ozarrena, testua Otaegin da Gaztainagaren. Euskaldun seme dena, soinua Aita Donostiarena eta testua Elisa Mororena. Eta amaitzeko Ona Eguna, soinua Gertirena eta testu egokitua. Zuzendaria Arantza Omatxebarria.
Eskin Garrazki, Maria Pilar Escudero harmonizatua. Hirugarren Angeliko Silva harmonizatua. Eta amaitzeko Dona Esoren sekundarena harmonizatua Anesti. Mesedez, pazientzia upinda entzun daigu benetan merezi duelako. Eta ez da besterik jarri bene babelgoaren. Orain, ia kultuario labora ondoan da Añete Salazar ikastetxeko abesbatza Yolanda Urquiza zuzendaritza. Aurrera. Tutti
laugarren goiko linia, Armando Zena. Zuzendaria, Miren Gaione, Ibar Konsortzia.
Eta laugarren, hemen falta dana, laugarren abestia, Txiribogin Andrea. Hemen ikusten dituzue kokatzen, eta baita berehala izan dugu zuzendaria. Gurutze Lekarta. Papa, zeleratu ikaskolako abentzari. Aurrera.
irakasleak. Txalo bat eta aipa.
musika etxautena. Beraz, dana batera, abesbatza guztietakoak, dana batera abestuko gabe, gora.